Eurin hasten dira hondarkintegi berria inaikitzeko obrak sarriko tapin. Maindi aizapeza, aitzininda, protestan. Maiane, bilta garbiko lehendakaria agertzen zaio. Maindi hasten, hiuna kobla, sortziko handi. Amoru pixkata txikia dut, nere tripa barrenean, gure herrian hondarkitegi irekiko dutenean. Zikinak bildu behar direla, ados naiz azken finean, bada ezpadare ez bildu zure, baratzean aintzinean. Hauek nun utzi behar genitun, pasatu dugu denbora. Herri batean pixkat gaizkita, sarrikotara aproba. Hemen ez duzue egiterik nahi, hor zabiltza bera gora, baina hemen egiten ezpadaren unbait egin beharko da. Baina zure etxean, ez den bitartean, zuri ez zaizu inporta. Etxean bazinu, ozinateke, oihuka eta saltoka. Zikin botatzen leku hautatu, duzuen ez sarrikota. Zuen etxeko zikinak bildu, ta gure etxera bota. Hori gustora erraten duzu, aitzaki merkeen truke, baina inerreixa denikan aizu, nik bederen ez dut uste. Nik ere zerbait asko zoean, gustora eginen nuke, zure herriko jendeek hobe birziklatuko balute. Gu birziklatzen ikasten gabiltz, astez aste urtez urte. Birziklaketa hain polita da, mila teorita uste. Baina ideiek gero bizitzan, konkretizatu behar dute. Nahiago nuke guztion hitzek, berdin balio balute.
Demokrazia